Kaixo, maiatzean egonkortasunez aurrera jarraitzen dugu, baita ziurgabetasunez betetako nazioarteko testu inguruan ere. Prezioek atsedena eman dute eta inflazioa 3,2 jaitsi da. Gobernuaren laguntzei eta armarri industrialari esker, Iranen krisiaren hasierako xokura arindu ahal izan da. Kanpotik ere albiste onak iritsi dira, esportazioek 6,9 egin dute gora, zenbait hilabete apalagoren ostean, eta bilakaera positiboa izan dute bai energiari, bai industriari dagokionez. Zerbitzuen sektoreak inoizko daturik onena izan du martxoan, salmentak asko igo dira, eta enpleguak hazten jarraitzen du. Laburbilduz, datuek ekonomia sendoa berresten dute, oraingoz nazioarteko ziurgabetasuna ageriko inpakturik gabe xurgatzen duena. Hau da gure ekonomiaren gaurkotasuna, datorren hilean ikusiko dugu elkar, ekonomia dida batean. Agur! Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria.